Amaia Uriarte 2007an urten zen Aramaixotik eta 18 urten ostian gaur egun Suitzan bizi da Lausane hirian. Zelanda berria, bere paisaje gaitxik, eta bai kontraste dauela itxasu eta mendixe gaitxik. Irixe, ni geixo unaz herrialdiek, asike nik, beti izen dut guztoko mundaka, Euskal Herrixen. Arabie, petzadat asko guztabat kulturie, eta nik guztote Arabi ikaste osunien badokozule beste kultura batzui akzesu, asik asko guztako jate. Nik guztot dana guztako izango jatela, eta porque beti hori da, azkenien hizkuntzak emuten zu akzesu jentiei, asik niri hizkuntza dana guztako aten hitz egitea. Nire erantzun oso suizu izango da, tanetatik, oso neutrue apur bat aldatzen. Eurixe, guzkixe, hotza berue dana aldatzen. Kaixo Amaia, zer moduz? Ondo eta zueneko zer moduz? Ondo gabez. Aramaixoko jaixakia bukatu berri hemen, inozu kuku bat hemendik edo? Ez, zoritxarrez ezin izan dut, horri guztoko jaten, sobre kuadrillaz lehenboruen dantza itxie eta betitxat asko guztat herrialditik biltxie, baina aurten be falta indot. Zela oroitzen dituzu, Aramaixoko jaixak? Deuket oroitzapen oso politxek, kuadrillakoekin, lagunek, dantza asko txosnak itxire arte, eta beti hori eguraldi ona, lagunek, gero bai, txikin hauek ginen bai, jolasak eta oso oroitzapen politxe dauket. Jaixetan igual ez, baina bestela, bakotzu etorteko iturarik? Urtien gutxienez behin etortzenaz eta normalien etortzenaz Gabonetako, eta beti izaten da mundu dana bizitaten saiatzenaz, eta jentiekin ibiltxie, erritxi bai paseu izatie, porque ni azkenien bizinaz auzo baten, Aramaixoko auzo baten, así que beti herrialdire bajetie, eta lagunekin, kuadriakoekin, bezinuekin, familixeaz. Zer da geixe motaten duzuna faltan, hemendik, Euskal Herritik? Nire familixe, nire lagunek, itxasu bai asko botatzen du faltan, baina baitxe janarixe. Eta alderantziz? Hau da, Euskal Herrian ezeukan zerbait hor dakotzuna gaur egun? Nik uste dela ekilibrixua. Azkenien hori nire bizitza pertsonala eta bizitza profesionala ukitxe ekilibrio honak Suitzako gaur egun hori emute guzti. Samur esaten da, baina 18 urte ja atzerrixan, egin degun atzera purtxo bat, 2007ra. Zer dela eta urten zinen Aramaixotik edo, zera izan zian garai horrek? Ni orduen txenauen ingenieritza ikasketak itzen Mondragon Unibertsitatien, gurasuen etxin bizi nintzen eta akortanaz kuadriako batek, Mikelek, deitxo inzuzten, Amaia, zaz Erasmuko listan. Zani, komo Erasmu, bai, frantziara joeteko. Eta azkenin oportunitatea hori etorri agertu jaten, eta hori gurasukin berba, irakasliekin beba, eta munduanak esaguzten, bai, bota Frantzia, eta orduen txerren nintzen, frantzesez berba. Eta hori erun zuzten lehenko aldiz etxetik nire gurasun etxi iztie eta atzerrixen ikasketak itxia. Frantzian, nun zehazki eta zenba denpora inzeben? Egon nintzen Nantesen, Bretania nahiko gertu dagoena, eta egon nintzen 8 hilabete. Horko eskola baten. Eta zer horietzapen? Oso ondo. Kriston izen zan oso esperientza politxe, porque, okinaen zan Erasmus bat, orduen, hori atzerriko jente asko, eskolie bai oso politxe eta hiri aldixe oso politxe da. Eta azkenin bai nietako izen zan oso espeziala, porque izen zan lehenoko aldixe gurasun etxetik urteten, eta azkenin bai kultura bat alata Frantzia oso gertu izeti Euskal Herritxik, azkenin kultura diferentie da, eta azkenin frantzesan nik nahuela pentsetan ikesti, orduen txesanen ikasi ningot. Eta azkenin nire Erasmuseko proiektu frantzesez presenta honen. Eta hortik Suitzarako jauzi hori, zela emun zan? Deitxunen unibertsitatea, Mondraukoa, ez galdetun nabe posible zen jarraitzen nire ikasketak
frantzesez. Eta orduan txezaukin unibertsitate konbenixo diferentiek, eta emun zuztien hori aukera diferente bat Toulouseen, beste Bordeauxen, baina, bueno, zaukien bat azan unibertsitate militarra eta horienen haitxie, eta azkenean Suitza aurkeztu zuztien, eta, bueno, zan eskola ikasketa kalitate honekuek, eta, bueno, azkenean Suitza behizen zen beste kultura bat, beste herrialde bat ezagutzeko aukeri, ezik orduan basanen ara noie, eta hemen hau. Eta Lausanera, ziratik? Hori da, Lausanea zira batetik, baina, bueno, ni beti Lausan da hori irixe, eta gero daz beste herrialde txikitxo bat, baina, bueno, azkenien da zela dana Lausanen hartzartute. Eta bizi izenaz herrialde hor txikitxuetan, baina, bueno, dala pegaute, baina, bai, beti da nik hemendik ibilina. Zer dako inguru horrek, hainbeste denpora horre irauteko zuk, edo zer ingantxeu zintuen gara jartan? Maitasuna igual? Hori da, bai, bueno, unibertsitateen elkartu nintzen nire gaur egun gundana paregie, nire mutile, eta, bueno, azkenien bainitxun 5 urte ikasketak, eta lagune bai hemen, bizimodu bai guztau jaten, ekilibrio ona, eta, bueno, dauke bai mendixe, ez dauko itxasue, baina daukau oso laku handixe, eta, bueno, nik ustote, eta bai, dauko taia nahiko, ez da kristoneko irixe bez, porque nire ja guztan oso irixe handixe, baina ez da oso txikitxue bez, orduan dau kulturalki bai daz gauza asko, así que niretako beti izan da hori, oso ekilibrio hona hemen. Frantsesa eukitiak, zer ikusirik badako horrekin, karo, Suitzan azkenean hainbat hizkuntza hitz egiten dira, eta... Hori da, ofiziala daukau 4 hizkuntza, eta, bueno, niretako hori frantsesa ikasi zenen, eta gaur egun ni frantsesaz oso komodo sentirutenaz, eta bai egisa noski baietz frantsesaz komodo egotie, asko errezau da kulturalki eta gentiaz eta bai bizi izetie. Eta, bueno, beste lekue como adibidez Zurik, oso hirialdixe, oso politxe dara, bueno, ja alemana zen bida berba. Zuk zeuk zenbat hizkuntza egiten dituzu berba? Ondo nik esango nen 4, dauko euskera, erdera, frantsesa eta ingelesa. Eta oin nabil 5. alemanik ezten. Eta horra, Maia, bakotzu batekin zeinekin euskeraz berba egin? Gixestan oso arrarue da nik euskaraz itxi hemendik. Beti zeten da igual, derrepente, ez dauket hemen lagun euskaldunek momentu baten bai izen, bai haukin itxun, zelako bai ikasliek, Euskal Herri txikurten dako ikasliek, eta hemen gazen, baina gero nahiko jente bueltau izen da Euskal Herrire, así que oso arrarue da, eta normalien hori da, lagunekin deitxutxena zenien, familixia. Lanian, zure eguneroko hizkuntzia, frantsesa da, edo inglesa leixau? Frantsesa, bai. Eta alemana bai nahikoe, biherrezkoe dauket, alemana horraitxik ikesten nabil. Así que, bueno, hori bitzen naz entzuten, saiatzen berba itxe, baina bai, 180 frantsesa zitza. Lan aipatuta, zertan dihar duzu, edo... Bueno, nik inen mekanikako ikasketak, eta gaur egun itxot lana trenbidietan. Naz proiektu jefia, eta zehazki segurtasun instalazioetan. Hau da, dauzenien trenak alde batetik besteran, bueno, nik itxotena da planifikau sistema diferentui, bueno, trenak eurren artien ez joteko. Zelako izena enpresiak? Enpresan izena frantzez ez da CFF, eta esan nahi dau Suitzako trenbideek, Euskal Tren moduen Suitzako trenbideek. Eze proiektu dakotzu eskuartean? Garrantzitsuena 10 Europakin eruten duena, porque azkenien Suitza dau Europan erdi-erdixen, orduen daz tren asko Suitzatik pasetan dezena. Eta azkenien trenak hirialde bakoitza dauko euren estandarra, eta karo, trena pasetako batzutan txofer aldatu bida,
ero trenaz aldatu dira, así que, bueno, gaur egun daukon da modernizazio hori, eta azkenen Europa osoen aukitxe estandar berdin. Ja, bukatzen goia, Amaia, ikusten dugu oso egonkortuta zauzela bertan. Han jarraitzeko asmo dakotzu? Ongoz bai, ez dau planik buelta itxeko, beti, niri Aramaixo eta Euskal Herrixe beti bihotzin gordeto eta oso harro nau nire sustraianak, baina ongoz Suizan geratzen az. Oso ondo, Amaia, mila esker, guri atiak zabaltzigatek. Zuei, mila esker, eta espero, jendiei hori, agur bat hemendik Suitzai eta bebai ezatie ona norbait etortzen bada, oso plazera honbixaz izango da, turista gia moluen imitxe. Ederto, Amaia, mila esker, ondo segi. Agur.